Egunon, batzorde buru Andrea, eta egunon parlamentari Andrea eta Jaunak. Zuen aurrera gatoz, Eusko Jaurlaritzaren gobernu batzordeak joan den abenduaren 19an onartu zuen 2017-2020erako Euskararen agenda estrategikoa aurkeztera. Pasadan asteko astearteko agerraldian, batzorde honetan bertan, Euskararen erabilera Euskal Administrazioetan normalizatzeko 6. plangintzaldia aurkeztu genuen. Plangintza hori, gaur eztabaidatuko dugun agenda estrategiko honen adar bat da. Agenda hau da beraz, oinarria eta abia puntua. Agendak aldi honetarako proposatzen dugun hizkuntza politikaren oinarriak ezartzen ditu. 6. plangintzaldian berriz, agendaren erronkei erantzuteko erakundeetan nola jokatuko dugun finkatu dugu. Gaur eztabaidatuko dugun agenda, beste 14 planekin batera gobernu programan txertatuta dago, eta hasieratik bere izaera transversala bermatzea izan du helburu. Euskarak Jaurlaritzan eta gizartean izan behar duen zehar lerrotasuna bermatzeko helburuz. Agenda hau, legegintzaldi honetarako gobernuak hizkuntza politikarako dituen konpromisoak eta ekimenak behar bezala planifikatzeko eta gauzatzeko erabiliko duen tresna da. Eta Eusko Jaurlaritzak euskararekiko duen konpromiso sendoaren erakusgarria. Euskara eta gaztelania biak dira Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza ofizialak. Nola nahi ere, legezko berdintasun hori sarritan ez dator bat benetako egoera sozialarekin. Eta horiek horrela, euskaraz bizi nahi duten herritarraskok, oraindik ere, arazoak izaten dituzte zenbait eremu publiko eta pribatutan haien hizkuntza eskubideak urratuak ikusten dituztelako. Egoera honen aurrean, administrazioek bereziki, baina baita, bestelako erakunde pribatuak ere, alegina egiten jarraitu behar dute gure bi hizkuntza ofizialak legezko berdintasun horretatik egiazko berdintasun sozialera pasa daitezen. Agenda hau ez da utzetik sortua, lehendik egindako lanari begiratu diogu. Kate baten begi berria da beraz. Hortik abiatuta diseinatu dugu agenda. Azken 10etan euskarak gizartean izan duen aurrerapena sendotzeko eta bizkortzeko. Hemendik aurrera zenbait erakunde gizarte eragile eta adituren arteko elkarrizketan eta elkarlan etengabe eta koordinatuan gauzatu nahi da. Aurreikusi diren helburuak ausartak eta lorgarriak direla uste dugu. Izan ere, gizartearen borondatearen eta adostasun zabaleko plantamentuaren oinarrietan baldin badago baitago eraikia. 11. legealdirako konpromiso nagusiak Euskadi 2020 gobernu programan bildu eta aurkeztu zituen Urkullu lehendakariak. 4 oinarri, 10 ardatz, 175 konpromiso eta 650 ekimen ditu. Euskararekiko konpromiso nagusiak bigarren oinarrian jasota daude. Giza garapena, gizarteratzea, berdintasuna eta kalitatezko zerbitzuen edo zerbitzu publikoen arloan. Eta bertan jasota dator 3. ardatzean euskarari dagokiona, bizikidetzari eta kultur garapenari lotuta. 116. konpromisoak euskal hiztunen kopurua handitu eta haien hizkuntza gaitasuna hobetzea du helburu. 117. aiz formalak ez diren eremu funtzionaletan euskararen erabilera zabaltzea. 118. konpromisoak herritarren hizkuntza eskubideen bermearekin du zerrikusia. 119. euskararen 3 lurraldeen erakundeen arteko lankidetza du helburu, eta 120. euskal kulturaren eta euskararen nazioarteko proiektzioa. Horrez gain, gobernu programak 15 herri helburu finkatu ditu, eta 10. euskarari lotuta dago. Honela dio, 25 urtetik beherakoen 165 euskal hiztun izatea. Euskararen agenda estrategikoak beraz, ezinbestean gobernu programak euskararekiko hartutako konpromisoak eta ekimenak jaso eta zehazten ditu 17-20 epealdirako. Beste konpromiso batzuen barnean ere badaude euskararekin lotura zuzena duten ekimen jakin batzuk. Horrezagatik beharrezkoa da, beste konpromisoekiko lotura horiek kontutan izatea eta beste alorretako ekimenek hizkuntzarekin duten lotura aztertzea. Beste sailetako, estrategietako eta agendetako arduradunekin harremanak garatzean hizkuntza zeharlerro gisa ulertuz egingo da lan.
Horrek esan nahi du, eremo guztietako kudeaketa planetan, hizkuntzaren kudeaketa ere kontuan hartzea eta horretarako helburuak nahiz estrategiak elkarrekin finkatzea dela helburu. Eta bide horretan, Euskararen agenda estrategikoak ondoko loturak eraiki eta jorratu behar ditu. Ekonomiaren garapen eta azpiegituren saila agenda digitalari dagokionean. Lehendakaritza, Basque Country nazioarteko estrategian Euskararen eremutik egiten den hizkuntza eta kultur aniztasunari lotutako irakurketan. Turismo, merkataritza eta kontsumo saila, hizkuntza gutxituen presentzia bermatzeko eta hizkuntzen kudeak eta orekatua sustatzeko. Hezkuntza saila, elebitasuna eta aniztasuna kudeatzeko, hezkuntza orokorrean eta lanbide hezkuntzan. Kultura eta hizkuntza politika saila, euskal produkzio kulturalari prestigioa indartu eta publiko berriak sortzeko, baita ere kirolarloan euskararen erabilera bermatzeko eta bultzatzeko ere. Eta enplegu eta gizarte politikatako saila gazte planean euskarari lotutako helburuak sustatzeko. Gizarte kohesionatu bat dugu helburu eta hizkuntzak komunikazio tresnak direlako kohesio horretarako tresna bezala ikusten ditugu. Herritarren eta hizkuntzen arteko bizikidetzarekiko sentibaratasunean oinarritzen den. Elebitasun gero eta orekatuagoa dugu beraz, gutxieneko helburu, gero eta eleanitzagoa den gizarte honetan. Eta horretarako, benetan kohesio eta elkarbizitzarako tresna izan dadin, ahalik eta adostasunik zabalena lortu behar dugu hizkuntzen kontu honetan gure gizartean. Eman, ematen, eta emango ditugun pausoen gaineko etengabeko gogo eta berrikuspen kritikoa, esperimentazioa eta berrikuntza ahalbidatu nahi ditugu, lehentasun eman nahi diegu gogo eta partekatuei eta ezagutza trukerako joerei. Bizkor bilakatzen ari da gure gizartea. Bere ezaugarriei, beharrei eta nahiei gertu-gertutik erantzungo dien hizkuntza politika sustatu behar dugu beraz. Lehen esan dizuet, aurkezten dugun agenda estrategiko hau aurretik sortutako beste agiri eta erabaki batzuen kate begi berri bat dela. Eta hoiek, dokumentu hoiek hartu ditugu oinarri gisa eta batzuk danak aipatu eta batzuk azpimarratu nahi ditut. Lehenengo eta behin, Euskara 21 itun berritu baterantz izenekoa. Euskara bizi berritzeko aleginean, mende honden hasieran egindako gogoeta eta bateratze saiorik adierazgarrienetakoa izan da Euskara 21 prozesua, bai partaide kopuruaren aldetik eta bai izan zuen aniztasunaren aldetik. Gogoeta horren ondorio gisa, Euskara 21 itun berritu baterantz dokumentuak egiten duen ekarpena azpimarratzen da eta onartzen dugu gure agenda honen oinarri bezala. Eta hauek dira bere printzipio nagusiak. Lehenengoa, adostasunean, pertsuazioan eta trinkotasun demokratikoan oinarritutako hizkuntza politikaren premia. Bigarrena, progresibotasuna, atxikimendua, egingarritasuna eta erritmo egokia lotzen dituen printzipioa. Hirugarrena, euskara nazio askripzioa eta politika erantzukizun sozialaren talaiatik zaindu beharreko harremanak direla. Laugarrena, euskara biziberritzea herritar ororen erabakimenaren baitan dagoela. Eta bosgarrena, adostasunez itun berriak behar ditugula. Euskara 21 itunarekin batera oinarri bezala hartu ditugun beste dokumentu batzuk, euskara sustatzeko ekintza plana, plan honi eta bere diagnostikoari buruz AMIA dokumentua, eta hemendik aurrera zer izeneko dokumentua. Agenda hau, 2013-2016 bitartean indarrean egon zen bestearen jarraipena da. Eta beraz, aurreko agendaren ebaluazioak garrantzi berezia izan du. Ebaluazio kuantitatibo orokorra egiteko 2014-2015 eta 2016 urtetako kudeak eta planek eta jarraipen txostenek erakutsitako datuak bateratu ziren. Horrenbestez, agendan jasotako 168 ekintza guztietatik 2014-an 133 gauzatzea aurre ikusi zen. 2015 eta 16 urteetan berriz, ekintza guztiak gauzatzea aurre ikusi zen. Ekintza horiek garatu alizateko zeregin batzuk ere proposatu ziren. Aurre ikuspen horien, betetze mailari dagokionez, 2014-an aurre ikusitako 133 ekintzetatik 126 gauzatu ziren, eta 7 geratu ziren bete gabe. 2015-16 urteetan aurre ikusitako 168 ekintzetatik 146 gauzatu ziren eta 22 geratu ziren bete barik. Hortaz,
Datu guztiak aurrean izan da, betetzen mailaren inguruan, esan genezake, 14 eta 15 urteetako aurreikuspenek hobetu egin zirela. 165% eta 187% urrenez urren lortuz. 2016an etzen lortu, aurreikusitako 100-koa, etzen 180-era iritsi, eta aurreko urteko 100-ko bera lortu zuen, 187. Arrezkero, izan dugu beste tresna bat eskuartera iritsi dena, informazio handia ematen diguna eta agenda berri hau egiteko oinarri eta zutabe bezala hartu duguna. Hori da, 6. inkesta soziolinguistikoa. Eta honek, ondorio bezala berritsi egin zuen, azkunde baten kronika dela euskararena. Azken 25 urteotako bilakarari dagokionez, 2016an, 1981an baino 212.000 euskaldun gehiago daude Euskal Autonomi Erkidegoan 16 urte edo gehiagoko herritarren artean. Ia 10 puntuko azkundea izan dute adintarte horretako euskaldunek 100-koetan, 124-tik 123-ra pasatuta. Azkunde hori gainera jarraitua izan da. Aurreko inkestetako joera berretzi, ez ezik, areagotu eginda azken inkestan. Orain arte ez bezala, 2016an nagusienen multzoan, 65 urte edo gehiagokoen multzoan, baino handiagoa da euskaldunen portzentajea helduen artean. 50-64 urte adin tartean, hain zuzen. Eta hori lehenengo aldiz gertatu da. Duela 20 urtera arte, euskaldunen 100-korik handiena nagusienen multzoan zegoen. Alde handiarekin gainera. Gaur egun kontrakoa gertatzen da. Hau da, nagusienen artean dago euskaldunen 100-korik txikiena eta erdaldunen 100-korik handiena. Gero eta gazte gutxiagoren hizkuntza zen orduan euskara. Gainbehera zihoan. Gaur berriz, gero eta gazte gehiagoren hizkuntza da. Izan ere, 16-24 urte bitarteko gazte euskaldunen 100-koak 46 puntu egin du gora azken 25 urteetan. 125-tik 161-ra pasatuta. Nabarmentzekoa da baita ere euskara ez ezik, euskara eta erdera transmititu dutenen azkundea. 16-24 urte bitartekoen artean 103,4 izatetik 111 izatera igo da 25 urteotan. Eta bilakara horrek agerian jartzen ditu hiru gertakari. Batetik, euskararen familia bidezko transmisioak etengabe hobera egin duela 25 urtetan. Bestetik, asko ugaritu direla familia linguistikoki mistuak. Eta hirugarrenik, guraso euskaldun berriek ere proportzio altuen euskara transmititzen dutela etxean. Ikerkuntza soziolinguistikoak argiro erakusten duenez, elebidunak erabiliko duen hizkuntza aukeratzerakoan eragin handia du ezagutzen duen hizkuntzetan duen edo ez duen erraztasunak. Gaur egun, euskaldunen 126% hobeto moldatzen da euskaraz, gaztelaniaz baino. Gehiago dira, bi hizkuntzatan berdin moldatzen direnak, 129% inguru. Eta are gehiago, erderaz hobeto moldatzen direnak, 144%. Azpimarratzekoa da, euskaldunen ezaugarri soziolinguistikoak duten eragina. Eta hala ikusten da, 25 urteotako perspektiban. 80-an euskaldunik gehienak euskaldun zaharrak ziren, hau da, etxean jaso zuten euskera. Euskaldun zaharrak gainera nagusi ziren adintalde guztietan. 2016an berriz, euskaldun zaharrek oro har nagusi izaten jarraitzen badute ere, jatorrizko elebidunek pisu handia hartu dute. Eta are handiagoa euskaldun berriek, batez ere 35 urtetik berakoen artean. Eta azpimarratu behar da nolanahi ere azken 25 urteotan elebidun orekatuek izan duten bilakaera. Apurka-apurka bada ere, eta 10 urteko perspektiban gora egiten ari da euskaraz eta gaztelaniaz berdin moldatzen direnen 100-koa. Erabilerari dagokionez alde handiak daude lurralde batetik bestera, eta gune soziolinguistikoen artean ere bai. Euskaldunen proportzioa zenbat eta altuagoa izan gune batean, orduan eta handiagoa da euskararen erabilera. Nolanahi ere, euskararen erabilerak gora egindu apurka-apurka autonomia erkidegoko hiru lurraldeetan, eta lehenengo bigarren eta hirugarren gune soziolinguistikoetan. Laugarrenean aldiz, behera egindu euskara erabiltzen dutenen porzentajeak. Berakada hori azken ia bi hamarkadetan izan diren biztanleen mugimenduen ondorioa da nagusiki. Laugarren gunera bizitzera joan diren pertsonen euskararen ezagutza lehendik bertan bizi edo bertatik atera direnena baino apalagoa baita gehienetan.
Bukatzeko, euskararen erabilera sustatzearen aldeko jarrera hasi egin da azken 25 urteotan, batez ere azkeneko bostetan. Aurkako jarreren jeitsierarik handiena ere azken 5 urte hauetan gertatu da. Euskararen erabilera sustatzeari buruzko jarrerak lotura handia du hizkuntza gaitasunarekin. Euskararen erabilera sustatzearen alde azaltzen da euskaldunen 87%. Euskaldun hartzaileen 63% eta erdaldunen 49%. Datu horien argitara, erronka nagusienetarikoa da euskararen erabileraren legitimitatea gizarte osoan zabaltzea eta euskararekiko atxekimentua gizarte osoan elikatzea, ez bakarrik euskaldunen, are gutxiago euskaltzaleen artean bakarrik. Euskararen auzia ez da euskaldunona bakarrik. Euskal herritar guztion elkar bizitzari zuzenean lotutako auzia da. Oinarri bezala erabili dugun beste ikerketa 17an ezagutu dugun kale neurketa da. 7. kale neurketa. Kaleetan entzuten den hizkuntza erabilera behatu eta neurtzen du. Gaur egun Gipuzkoan jaso da euskararen kale erabilera mailarik altuena, 131. Bizkaian 109ko erabilera behatu da eta azkenik gaur egun euskara gutxien erabiltzen den lurraldea, agiri den lurraldea Araba da, 105ko erabilerarekin. Lurralde guztiak ez dute bilakaera bera izan 27 urte hauetan. Arabako erabilera egonkor zegoen 2011 bitarte eta nabarmentzekoa da azken 5 urteetan igo izana. Gipuzkoari begiratzen badiogu, neurketaz neurketa euskararen kale erabilerak etengabe gora egin duela esan behar dugu. Azken 5 urteetan ordea atzera egin du erabilerak. Bizkaiaren kasuan berriz erabilerak 97 arte gora egin eta 97-2006 urteen bitartean bere horretan mantendu ostean azken 10 urteetan behera egin du. Adinari dagokionez, zenbat eta gazteago orduan eta gehiago erabiltzen da euskara. Aurrek hitz egiten dute euskaraz gehien, gazteek ondoren, helduek eta azkenik adinekoek. 1989an bestelakoa zen egoera. Aurrek ziren euskara gehien erabiltzen zutenak, jarraian adinekoak eta helduak. Gazteak azken postuan zeuden. 27 urteko bilakaeran, 1989-2006 aurren, gazteen eta helduen erabilerak gora egin du. Adinekoen erabilerak berriz etengabeko beherakada izan du. Adinaren eta sexuaren aldagaiak gurutzatu ezkero, emakumezkoek gizonezkoek baino euskara gehiago darabilte adin talde guztietan, adinekoetan, adinekoenenetan izan ezik. Aurrak eta nagusiak talde berean daudenean jasotzen dira euskararen kale erabilerarik altuenak. Jarraian, aurrak bakarrik daudenean. Salbuespena Arabako kasua da. Aurren arteko, zein nagusien arteko erabilerak maila bera adierazi dute 2016ko kale neurketan. Gipuzkoako gazteen artean bikoiztu egin da euskararen erabilera 1989-tik. Gazteen arteko elkarrizketen 116 ziren euskaraz 1989. Ikerketaren arabera, gaur egungo gazteen arteko elkarrizketen 134 da euskaraz. Ia 18 puntu igo da beraz. Esan bezala aurrak dira lurralde guztietan euskara gehien erabiltzen dutenak. Gipuzkoaren datuei erreparatuz, azkunde nabarmena ikusten dugu. Ia 12 puntu igo da erabilera lehen kalen aurketa egintzenetik. Aurren elkarrizketa guztien ia erdera, ia erdia euskaraz dira gaur egun Gipuzkoan. Orain dela, 25 urte, eren bat ziren. Aipatu dizkizuedan agiri eta lanetan oinarrituta eta azken inkesta eta iker lanek eman diguten informazioa oinarri bezala hartuta zehaztu dira euskararen agenda estrategikoaren estrategiko honen bitartez gobernu programak ezarritako konpromisoak eta ekimenak. Eta horrela ezarri dira helburu estrategikoak eta ekintzak. Agendaren helburu estrategikoak laburtu daitezke irudi honen bitartez. Soziolinguistikaren eremuan ezagun da eta baliatu izan da egitura klasikoa oinarri hartzen hartuta eta ideia hauek adierazteko erabilita. Hizkuntzen ezagutza, hizkuntzen erabilera eta jarrera, motivazioa eta aktibazioa planteatzen ditugu oinarri bezala. Eta horien gaineko helburuak zehaztuko ditugu. Horixe da gure lur zorua. Hiru oinarriak elkarrekiko ukimenean daude. Eta elkarreragin horretan, ikerketa sustatzea ezin bestekoa da.
Hiru oinarriak, banaka edo elkarrera ginean ikertzeko, helburuak zehaztu dira. Eta plangintza estrategiko honek garrantzi berezia ematen dio ikerketaren arloari, nahitan nahiezko ikusten dugulako zer gertatzen ari den aztertzeko eta ondorio horietatik abiatuta hizkuntza politika eraginkorragoak egiteko. Eta hau guztia besarkatzen duten eta ezinbesteko diren askotariko lankidetza euskararen eremuan, euskararen nazioartekotzeko estrategia eta hizkuntza eskubideen babesa bermatzea dagokigu mapa osatzeko. Euskararen bilera soziolinguistikoaren adierazle nagusietan aurrerapenak egiten jarraitzea izango da beraz eginkizun nagusia. Eta 9 helburu estrategikoetan bildu ditugu. Lehena, euskal herritarren euskara gaitasuna ugaritzea. Bigarrena, euskal herritarren euskararen transmisioa ugaritzea. Hirugarrena, euskal herritarren euskararen erabilera handitzea eta kalitatea hobetzea. Laugarrena, erakunde publikoen eta pribatuetan euskararen erabilera handitzea. 5, herritarren hizkuntza eskubidei babesa bermatzea. 6, euskara bizi berritzeko ezagutzaren garapenean eta berrikuntzan, ikerkuntzan eta aplikazioan sakontzea. 7, hizkuntzen bizikidetzan oinarritzen den gizarte aktibazioa indartzea. 8, euskararen lurraldea osatzen dugun eragile publikoekin eta pribatuekin lankidetza berritu eta ugaltzea. Eta 9, euskararen nazioartekotzeari eta eleaniztasunaren aldeko konpromisoari jarraipena egiteko ekintzako purua ugaritzea. Eusko Jaurlaritzaren Euskadi 2020 gobernu programak hizkuntza politikari bere zeharkako izaera aitortzen dio eta gobernu jardunaren ardatzetako bat bihurtzen du. Hizkuntza bizikidetza gizarte bizikidetzaren zati bezala hartuz. Ildo honetatik euskara agenda estrategikoa dokumentuak kontuan hartu ditu eta osagai ditu normalizazio plan hauek. Eusko Jaurlaritzaren euskararen erabilera normaltzeko plan nagusia, joan den astean hemen aurkeztu genizuena, eta administrazio orokorreko aldundietako, udaletako eta haien elkarte publikoetako langileei dagokiena, Osakidetzan euskararen erabilera normalizatzeko plana, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Administrazioan hizkuntza normalizatzeko plan orokorra, Ertzaintzan euskararen erabilera normalizatzeko plana eta EITB-ko euskararen erabilerarako plana. Gobernantza ereduak ere garrantzi berezia du agenda estrategiko honetan, dakartzan berritasunengatik. Euskara gizartearen eremu guztietan ageriko jartzeak esan nahi du, eremu jakin baten ardura izatetik, guztion ardura izateko jauzia ematea nahi dugula. Genero berdintasunean egin diren aurrerapenak, hizkuntza berdintasunean ere egitea ikusten dugu helburu bezala. Hartan, ezinbesteko dugu, elkarrizketan eta elkarlanean oinarritzen den gobernantza. Erakunde publikoek eta gizarte eragileek elkarrekin lan egitea, adostuak diren helburuak lortzeko, baita instituzioen arteko elkarlana sendotzea ere. Izan ere, adostasun sozial zabalenean oinarritzen den politika sustatzeak esan nahi du elkarrizketan oinarritzen den politika garatzea eta funtzio banaketa orekatua bermatzea. Gobernantzari dagokionez, euskararen agenda estrategikoak proposamen berria egiten du. Eusko Jaurlaritzan eta bere barneko gobernantzari dagokionez, sail bakoitzaren ardura izango da euskararen kudeaketa edo euskara sailean barneratzea. Sail guztietan egingo dira hizkuntza berdintasuna eta hizkuntza bizikidetza bermatzeko planak. Hizkuntza politikarako helburu ordetzarekin elkarlanean ezarriko dira oinarriak eta aurrekontuak. Eta agenda honen garapenean sortuko den jarraipen batzordean zehaztuko dira Eusko Jaurlaritza barneko helburu eta estrategiak. Erakundeen arteko gobernantzari dagokionez, erakunde publikoen eta pribatuen arteko elkarlana bultzatuko da. Gizarte zibilarekiko harremanak eta lankidetza sendotuko dira, eta hizkuntza politikarako sailburu ordetzak sustatuko ditu erakundeen arteko harremanak. Agenda, hizkuntza politika eta kultura sailak kudeatuko du. Agendaren gidaritza hizkuntza politikarako sailburu ordetzak izango du, eta berak koordinatuko du hizkuntzaren normalizaziorako Eusko Jaurlaritzaren sail eta organo guztiek izango duten jarduna. Agenda honi eman nahi zaion zehar lerrotasun izaeraren ondorioz, Eusko Jaurlaritzaren sail guztietan txertatuko dira agenda honen helburuak. Berariaz, bakoitzaren eginkizunari lotuta daudenak. Eta lehentasuna emango zaie modu transversal batean helburuak ipintzerakoan honako kontu hauei. 1,
euskal herritarren euskararen erabilera handitzea eta kalitatea hobetzea. Bi, erakunde publikoen eta pribatuen euskararen erabilera handitzea zerbitzu eta lan hizkuntza izatea. Herritarren hizkuntza eskubideen babesa bermatzea hirugarrena. Laugarrena, hizkuntza bizikidetzan oinarritzen den gizarte aktibazioa indartzea eta bosgarrena, euskararen lurraldea osatzen dugun eragile publikoekin eta pribatuekin lankidetza berritu eta ugaltzea. Planaren jarraipenerako hizkuntza politikarako saileko hiru zuzendariak eta ABeko zuzendaria izango dira arduradun eta jarraipen batzorde bat sortuko da. Era berean, erakunde hauetako ordezkariak ere partaide izango dira jarraipen batzorde horretan, Osakidetza, Justizia, Ertzaintza, EITB, Eustat eta Emakunde. Gainera, berariazko erabilera plan bakoitzak, Eusko Jaurlaritza, Osakidetza, Justizia, Ertzaintza, bere jarraipen batzorde propioa izango du hizkuntza politikako sailburu ordetzarekin koordinatua. Eta politika guzti hauek izan behar dute etxekimentua eta garapena, bestelako agendeekin sortuta dauzkagun erakundeetan hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren bitartez. Hala nola, euskararen aholku batzordean eta Akoban, herri administrazioen koordinaziorako batzordean. Plana urtetik urtera ebaluatuko da. Agenda honetan xehetatutako konpromiso eta ekimen bakoitzaren betetze maila, konpromiso eta ekimen bakoitza gauzatzeko ezarri diren jarduerak maila kuantitatiboan eta kualitatiboan aztertuz. Eta azkenik geratuko litzaiguke helburu estrategikoak eta planean dauden adierazleak nola lotuta dauden adieraztea. Lehen aipatu dugu 9 helburu estrategiko planteatu ditugula, haiekin lotutako adierazleak eta helburuak nabarmendu nahi ditugu orain. Lehen helburuari lotuta, alegia euskal herritarren euskara gaitasuna ugaltzeari lotuta. Bat, 2025ean 25 urtetik 2020an 25 urtetik berakoen 175% euskal hiztun izatea. Eta bi, hiztun berrien kopurua handitzea. 2020erako 839.182 hiztunen kopurua iritsita. Bigarren helburu estrategikoa euskal herritarren euskararen transmisioa ugaltzea. Eta azpihelburu bezala, bat, etxetik euskara jaso duten 16 urtez berako pertsonak 122.5% izatera iristea, eta bi, etxetik kanpo euskara ikasen nahi dutenek 16 urtez berakoen artean 113.5%-era iristea. Hirugarren helburu estrategikoak euskal herritaren euskararen erabilera du helburu, erabilera hori handitzea eta kalitatea hobetzea. Beti ere 16 urtez gorakoen artean hori delako daukagun elementu neurgarria. Eta azpi helburu bezala, etxeko erabileran 121%-era iristea, lagun artean 123%-ra, hezkuntzan lehen mailako hezkuntzako laugarrenean 161.4%-ko helburua ipini dugu, eskolan DBHB-n 44.7%, lan munduan 16 urtez gora lankideekin 128%-tan eta sare sozialetan 120%-an. Helburu hauek jartzeko eta jarraipena egiteko erabiliko ditugun iturriak ere ezarri ditugu eta azaldu ditugu plan estrategikoan. Laugarren helburuak erakunde publikoen eta pribatuen euskararen erabilera handitzearekin du zerikusia. Lehenengo, euskara gaztelaniarekin batera zerbitzu hizkuntza bihurtu behar dugu Eusko Jaurlaritzan. Alegia, etortzen zaizkigun eskarien 100%-ean erantzuna bermatu behar dugu datorren hizkuntzan. Bi, euskara lan hizkuntza Jaurlaritzan 144%-ra igotzea. Hiru, euskara zerbitzu hizkuntza sozietate publikoetan, alegia, erantzunak datozen hizkuntzan 100%-ean. Lau, euskara lan hizkuntza sozietate publikoetan. Eta elementu berri bezala, bikain ziurtagiria bai entitate publiko eta bai pribatuentzat eta 2020-ko 40 izatea bikain ziurtagiria lortu duten erakundeak. Bosgarren helburuak herritarren hizkuntza eskubideen babesa bermatzearekin du zerikusia. Elebidera iristen diren inzidentziak 182%-an behar bezala erantzunda egotea 2020-ko, eta bigarren, herritarren hizkuntza eskubideen kontzientzia maila igotzeko euskaraz eta gaztelaniaz hitz egin beharko litzatekeela uste duten herritarren 100%-a 188%-ra igotzea. Seigarren helburuak
euskara biziberritzeko ezagutzaren ikerkuntzari eta aplikazioari bezel, lotuta agere dira. Batetik, euskararen korpusa garatzea, iztergi terminologikoen kopurua hundituz. Bigarren, Euskaltern banku publikoan hilero dauden kontsulta kopuru hori igotzea. Eta, hirugarren, euskarazko doktorego tesiak 2020-ko 425 izatea. Zazpigarren helburua gizarte aktibazioaren arlokoa da. Euskarari buruz, Eusko Jaurlaritza egiten ari den lana egoki baloratzen duten herritarrak ordurako 165 izatea nahi genuke. Eta bigarren euskararen erabilera sustatzeren aldeko jarrerak ere aztea 167 iritsi arte. Zortzigarren helburuak euskararen lurraldea osatzen dugun eragile publiko eta pribatuen lankidetzak berrituta ugaltzeari buruz hitz egiten du eta bederatzigarrenak lankidetza hitzarmenak ugaltzearekin hitz egiten du. Euskarak aurrera egin du etengabe azken hiru hamarkadatan eta zabaldu eginda ez hain aspaldi ezinezkoak iruditzen zitzaizkigun esparru batzuetan. Administrazioan, hezkuntza sisteman, hedabideetan, teknologia berrietan, gorakada hori ez da berez eta besterik gabe gertatu. Horren atzean, elebitasun orekatuaren aldeko legedia egonda. Hizkuntza politika eraginkorra eta oroz gainetik herritarren atxikimendua. Herritarrek apustu argia eta ausarta egin dutelako. Nor, nahi hori gogoan, herri erakundeen eta gizarte ekimenen aleginaren ondorioz, esan daiteke inoiz baino euskaldun gehiago dagoela eta inoiz baino gehiago erabiltzen dela euskara batez ere eremu formaletan. Euskararen biziberritze prozesua eredugarria da nazioartean, eta hizkuntza gutxituak dituzten herri askok gure gana jotzen dute gure esperientziaz baliatzeko. Aipatu ditugun indarguneek adierazten digute non dauden gure aholguneak, eta aholgune horiei aurre egitea, eta aholgune horietan eragiteko tresnak eta bideak jartzea da plangintza berri honen helburua. Perspektiba badaukagu, hiru hamarkada atzera begiratuta datorkigu perspektiba hori. Parametro eta erronka berriak ere hor daude, eta horiei erantzutea dagokigu. Tresna berriak erabiliz eta gizartearen ezaugarriei eta gizarteak planteatzen dizkigun galderei modu berrian erantzunda. Beraz, oraindik lan handia dago eginkizun. Gaur aurkezten dizugun agenda estrategikoak datozen lau urteetan egingo dugun bide horria erakusten digu. Eta helburu bezala ipini ditugu mugarriak lortzeko zer norabide hartu beharko genukeen. Eskerrik asko.